Euskal Herritarrok, eguerdion eta ongi etorria txorienera. Hemen gaude, Patrizia Piteli eta Zigor Iturrieta, bi errezeta zoragarrirekin. Nik asteko oiasko egaltxo gazi gozoa prestatu behar ditut. Ez, hori zuzi. Eta ni txipiroiak isatuak, patatakin. Hori da, kontua da dena leku berdinean, osaku berdinean bukatzen du. Eta hori da. Gaur inguna nik asmoa da gixatu bat ingo dut. Eta gixatuak izan aldira, normalean aragianak ezagutzen ditugu, eta horri izan alda indio jarra, txala ero nahi duguna, ero txipiroiak, izango da berdin-berdina, eta ero baina patata frijitu batzuekin jungo da. Gixatu normal. Tradizionala. Bai. Eta Patrik esan du, nik aurreratu bezala, gazi gozo, jungo gara? Bai, gazi gozo mundura. Eta, zer izango Egaltxoak, ez hau zuzuk, ba? Ja, baina agien ez geratu, eta horretik, Zigorrek txipiroia patatekin, eta nik egaltxoa. Eta horrela, hasiko gara. Kipula eta baratxuria txiki-txiki moztu eta erregosten jarri. Piper berdea berdin moztu eta bere erregozi. Txipiroiak garbitu, atala hunditan moztu eta beste sartagin batean salteatu ingo ditu. Behin salteatuta, barazki erregoziekin hasi, patxarra gehitu, hau lurrundutakoan txakolina gehitu, utzi lurruntzen eta ero saldarekin estali eta 40 minutuz egosten izango ditu. Bitartean, patatak zuritu, laukitxotan moztu, frijitu eta ero azken 10 minututan gixatura gehitu eta utzi dena bukatzen. Gatz puntuan jarri eta zerbitzatu. Orduan, nik, gixatu bat, pentsatu aragia izango zala, egia da nik txala ero erabiliko nuke ardoa, txuria, txakolina, kasuentan txakolina beharrean erabiliko nukela ardo beltz bat ero, patxarra bai erabili aldut, txerrik ero erabilezkero txuria gaur bezala, baina bestena berdina txipiroiakin, olagarroarekin hau ere oso goxua geratzen da, errezeta hau. Eta animatzen zaituztet, betikoa ondo da, baina gauza berriak noizean behin, probatzea baita. Eta azkenean, olagarroa eta txipiroia familia berdinekoa di, zefalopoda di bisa, beraz? Ja, baina, Patri, ez da berdina, zen nahi dut esan, gatza eta azukrea familia berdinekoa dira, baina berdin pisatzea aldut, Orain esango ditut, teoritu horretan. Ikerketa atala ekarri dugu txorienera. Papai, atzo, bukatu ginen programa esaten, ez? Gidoian irakurri ginen, koiarakatxo txikitxo baten, 10 gramo azukre, saltzen dira, da 10 gramo gatza. Baina hemen, gatzan hasiela 20 eta azukreak 30 aldrebez, takit, baina baten beste baten baino gehiago. Azukrea zan 20 eta gatza 30. Eta, ontxe engo. Hona jarrikot behitu, Berdin bete, hori da. Zapalaia gutxiago da, ez da berdina menditxoarekin, ero zapala. Baina zapala ingot, Vale, hemen txe, 18,2. Vale. Gramo. Zapala. Zapala. Vale, azukrea neurri berdinean. Vale, venga. Gutxi gora, bera. 2 gramo utziko ditugu gora, bera, ez, Patri, baina ez hainbeste. Osa, lehen... Zemat? 16. 16. 2 gramo. Ez da esan gura. Proportzioan, neurri hori, eta nik egia, eta atzo aurreatu nizuna, Patri, nik web horri batean baino gehiagotan ikusi dut, eta hori internet esaltzen zarete, nola pasatu koiaraketatik gramo eta ero, eta hainbat web horri daude, eta batzutan, hori esaten izudena, ezberdina dira, eta 10 gramoko aldea pila bada. Bai. Zein da hori? Irina. Zapala. Irina, zapala baita, ez? Goraino barik. Bai. Zenbat? 12. Vale, irinak, izetxuago izatera, pisu gutxia. Zinagoa da, bai. Eta hau za, azukre hautza edo hartu almidoia? Azukre hautza ekarri dizut, eta hartu almidoia eta azukre hautza nik uste dut antzekoak izango dira. Bai. Bat ekarri dizut, baina nik uste dut horri irinarekin konparatuta ere, aldea ongo dala. Bai. Nik uste dut gehiago pisatuko duela irina baino, ez? 7 gramo. Gutxia, harina, bale. Bai, harina hori da, esan harina. Askoz harina. Beraz, olakotan, niri beti gustatzen jat, pixu bat aukitzia etxian. Egisa da, dalan, kosinatzen azten zanean da, tresna bat, esposo aukitzen, bizizeike, perfectamente, nire amomak ez dauka pixurik, eta oso ondo kosinatzen dau. Baina egisa da, gozo gintzan eta ibiltzen bazara, liburu errezetak eta jarraitzen badituzu. Edo, askotan kosinatzen baduzu, Patri. Nahi dut esan, eskua egiten da. Eta pertsona zure ama moduan. Askotan kosinatzen duela, zetako ez du behar pixurik. Horregatik ezagutzut gehiago nik uste dut gozogintzarako, oreak eta iteko, gauza konkretuak iteko, hau da, aragibolak iteko, ez tozu hau bier, ez? Eta askotan bebai, bastekit, aldozune urtu, imagina, poto batek tomate birriundunak 400 dauzka. Eta eskatze dutzu norbaitxek, berregun, zu kalkula gorditxa, 100,
dakit, apurat begixatu. Baina horre ere, beitu, eta parkatu, baina Vale. nik ezautu ditudan pasteltxo, gaztatarta, bizkotxo gozoenak begira inda daude. Segatik, askotan inda. Eta Maritxu zan bera. Maritxu egiten zuen gozo gintzen artista zan. Eta haren etxean pisurik ez zegoen. Eta arek, berak ez da, orea segun nola zegoen, bazekien gehiago behar zuen, ero gutxio behar zuen. Eta besteak koiarakadak aiten zuen, eta bera bazekien gutxio behar sartzen zuenean, azkenean, lau, bost, 6, 8 gramo gora bera, neurri batzuetan, ez da nabaritzen, ez? Eta horregatik, atzo komentau ginonak, lehengo aintzinako liburutan da tradizionaletan, dau koiarakadaka gauza. Bi koiarakada irin, lau koiarakada sukre, da holan, ze holan lehurtzen ziren lehen pixuat zauken, baina hori, koiarakin. Da, gaur, erakutziko dutzu dugu, apurtxo bat aldatzen dala, koiara baten 15 grama, 15 mililitro kalkulatzen dira orokorrean, baina, depende ze osagai hartzen duzun, gehiago edo gutxia bizatu da. Baina hori jakin dabe, holan, hartuta, ez ardatz bezala baizik eta, gida bezala. Bai, hori da. Ondo. Koiara dano daukago etxean, eta hor, egia da, dana ez da, baina ze koiarakada tamainu, errezeta hortan berdinean, koiara berdina erabiltzen baduzuetanetarako, ondo atarako da, neurriak izango dira, hundiagoak, gero txikiago. Eta atzo, horrekin gabizen izaten, edalontzi bat, eta normalian orokortitzen dela 250 mililitrokin. Karo, hor, kubatan edalontzisa eta edalontzisa, da zagardagoana eta estie berdinak, baina hori normalian izaten dira 250 mililitro, eta normalian liburu baten kopa jartzen badau, 150. Hori da. Neurriak, hoxe, gutxi gora bekoak dira, baina, ondo dago, oinarri bat eukiteko, eta Patrik esan dizuela. Sukaldea gustatzen bazaizu, eta hori, pixutxu bat izatea, ze gaur egungo errezeta gehienetan, nik esango nuke ia denetan, gramoak agertzen dira. Eta hor, normalean utzik ez dala, nik idatzi genuen errezeta liburuan, eta nire errezetak idazten ditu danean, olioaren neurria ez dut jartzen. Batzuk, hau erregosteko, ez? Ze, olako errezeta liburuetan agertzen da, hemen botako nituen, lauko jarakada, gutxi gora bera, ez da, 60 gramo botako nituen, gaur egungo liburu askotan hori ere agertzen da. Ni normalian txorieneako idazten dituan errezetetan, oliba jartzen dut, eta hori ja, ez dut zehazten, bai, batzutan jartzen duela, olio tanta bat, ez? Gutxi behar dugunean, gero agian, txipiroi hauek salteatzeko ingo duguna, ez? Hemen hartu, eta olio tanta batekin, hemen gorritu alditu hau ondo erregozita dagoenean. Baina ni nahi dituan da, ondo gorritzea, gero zukuak aldan gutxi botateko, eta gero gehituko ditut onuen. Orduan, kipula eta baratxuria hemen erregozten, eta oin, piper berdea, berdin moztuko dugu, eta hau ere, barrura. Eta izango dira gure txipiroiak Euskal Sukaldaretzan igual, plater internazionalena edo, Arzakeek Al Pachinori einsotzan, olako birrazio, zinemaldira etorri zanean, birrazio einsotzan, txipiroia plantxan. Eta hainbeste guztau jakon, 3. razio bat atara sotzala txipiroia, bere tinta txipiroia, hori tinta beltzien. Igual, ez zauelako txorineko txipiroia patataken. Auskalo. Hemen, bai ala bai bota biosuna, zigor, ez da ardo txuri etxien daukotzen bat, baizik eta, hori bai, txakoli bat. Bai, gaur, nik, hartu behar du, Bizkaian inditut erosketak, naiz eta Gipuzkoakoa baeneukan, Bizkaiko txakolinak arre dut, Bizkaiko txakolin zalean, izela egia, nik onartzen dut, juten naizenean, eta txakolinak hartzen ditu batzuetan, inoz, guardian batatzen badara, txakolinak batero, gustatzen zait hartzea, eta Bizkaiko eskatzen dut, eta nik uste kozina errezeta hontan ere, biak ondo joaten diren moduan, bakoitzak hor, esaten dut, gustuen arabera, etxean baldin badukazue, Gipuzkoakoa, ardo txurioa badukazue, ardo txuria bota jozue, hor, lasai, erotu ezin. Etxien txakolixa. Eta gainera, txakolixa bat edari bat, familixak eta biltzen ditxuna. Abaitze ba? Historixa oso politxa dago, upategi batena, Getarin, bi familixak, belkarbanatzen dago lur zorua, eta upategi badaukie, dala, 3 belaunaldi. Hone die, Getareko Lasalde eta Akarregi txiki baserretako kidien kasua, eta eurak lehen, beixak eta beian esnian ekoizpenetik bizizien, eta txakolixan azaukien bageixau, diruren bat atarateko, baina etzan euren etekin nagusisa. Baina geroz, konturatu ziren,
Jo, ba horrek emoten zabuela gainera produktua ona zala, lurra bebai, lurrandako da ona zala. Ez dakit, deskubritu zaren olako, ez dakit, maitia, txakolixai. Diru emoten zala, negozio, baiteko, haizu. Bebai. Dena, modan hordik, bueno, ba, haizu, dirua gehiago ematen baizu, eta lan gutxi hau, ero, ez dakit. Ez dakit lan gutxi hau, baina, bueno, ero, igual agian irabazi gehiago, ez? Zemak egingo zingo zituzten da, ez? Claro, txakolinde gixan hori bideak bebai, bauka gauza bat olan zaila, eta da hori matz bilketako lana eta topatzea, sasoia, claro, izaten die lanak, bakari 2-3 aste biedienak, pertsona bat kontratatzea, hausera, matza biltzeko, eta jendia bila da, ze hori, ez da barkitzen, eskenean, jendeak nahi xadu zehose, epe luzerako, da, baina akordatzen az, unibertsitate garaian, nire 3 lagun, joan zila, lehengo maian diru ataraten, lehengo maia bukatu, da unibertsitatea hasi baino lehen, gainera, purtsoa berandu hau hasi zien, ze joan zien matz bilketan, eta zuk esango, lehengo maian, gero, bueltau zien, 2. maian da, 3. maian da, 4. maian, ez zien bueltau esan zaien, hori lana, Alisa. Dana, ze, karo, 3 aste zien da, karo, unibertsitate garaian, ez dakiz ema kobrauko zabien, baina guretako dirutza zan. Eta, 3 astetan irabazi dut ez dakizen bata. Joaten zi, baina, karo, gero, bizkarra lana eta egia da, lan fizikoa dela, pila bate ordu ematen zabiela, eta ni bilizien, baina. Nere lagun bat, Zelanda berrira juntzen, sagar biltzen. Zagarrak biltzen? Zagarra biltzen. Zagarra ondo pila bat daude. Hementxe aukitza, hementxe astearra. Baina horrekin, Zelanda berria zautu zuen. Hori bai. Han irabazi zuenakin, han joatea bidaia eta oporrak ordaindu zituen, berak, Zelanda berria zautu nahi zuen. Eta esan zuen, nola inaldut, non Zelanda berria ezagutu, eta aldala, dirurik, bueno, bagera, ez da, nik... Alik eta gutxien gazta. Aldan gutxien, eta etorri izan diru pixkatekin, dena ordain, han egotea eta dana ordaindu zuen, eta, bueno, berak esan da, lan egin dut lepo. Baina, bueno, Zelanda berria gero geratu zan ez da izema denbora, horako kotxe bat alokatu zuen, kotxe barruan lurrean egiten zuen, eta, bueno, ezagutzeko aukera izan zuen, eta, bueno, bere oporrak, era batera ordaintzeko aukera. Eskenean, esperientzia bat, eta esperientzia, ez da, politxa. Bueno, txipiredia nola garbitu lehengunean, azaldu genuen hemen, beti normalean ura behar du, opor batero urarekin, ez da, berriro azaltzea, bakizu, ustu, hemen begiak, sartu atzamarra hemen, hau mokoa da, esan kaixo, jenderik kaixo, jendeak, nik hemen sartzen du, ze beti hemen begia lertu itemala batzutan txespaso botatzen du, orduan, hau banatu, gero, kendu iten dugu mokoa, nik lehen, 2 garro luze hauek kendu iten izkion. Hau beti, lehen kendu, oin ez dizio ketzen. Hau batez, jan iten dira bebai. Barrura. Orduan, jan iten badie barrura. Ezurra, luma, esaten dana, ateratzen zaio, hemen bizkarre, hau da, hola. Hau esaten da, hau da, geratzen da, beste garbitu ditu danak, jaten egon ziren danak. Ze danak izan dute arraia, barruan baten bat. Honek ez, hau da, bakarra. Dietan zaben. Hau ez dakit, bueno, kontu da, zuritu ingo du lehenko, emozionatu naiz. Ze egia da, jenteak, azalarekin ere jan aldala. Patata bezala, hau ere, azalarekin jantea posila. Orduan, azalak endu, buelta eman, barruak garbitu, eta listo, gero ingo ditut, bueno, gixau bat nanontan, atal loditan moztuko dut, eta gero jongo gana hor, banaka, salteatzen. Primeran, txakolixakin nolan bukatuz, egisa da, txakolixa danok ezagutzen dugula, edari bezala, poteguan ataratzen gara, gabonetan erosi izan ditugu botillak, txakoli desberdinak, ekitaldia beba, hemen txesti hori turretak onda hor kosinatzen Bizkaiko txakolinakin, kontzertuak, eta ezagutzen dugula eremu hortan, baina gero turismoa da upategitara eta joaten garenean bisitan, gehiago itxen dugu Errioxa aldera eta, baina hemen Euskal Herrian bai, enoturismoan, punteruak gara, eta badauz upategi ederrak, eta oso onak, eskaintza dituztenak, esperientzia oso politxak, eta hildo hontan, oindala hilabete batzuk, egon zanolako Madrien aurkezpen bat, ze Araban, Aialako kuadrillak aurkeztu dau euren txakolixan ibilbidea. Eta oso politxa da, azkenean ezagutze duzu Euskal Herrixa, kasunetan Araba, beste puntu batetik, azkenean indiano etxiak, natura, zaldixan ibilbideak, eta tartian, upategi bizitak beba itxaitxuzu, holan dastaketak, hartu dastaketak, gero,
pintxuekin marinatzia da olako gauzak. Eta askotan hori esatu dut zutena, etxian aukitxa eta ez gare joaten, eta gero, Errioxara asteburuz pasa, eta joan biko gara upatio batera. Itxo, ukatzu bat ondarri egin, bestia zaharautzen, bestia, Gernika. Baina hori da gauza, bitu, ni egia da, kanpora juten naizenean, badokatu itura museotara juteko. Ja. Eta gero, Bilbon badauzkazu museoak, hemen ere inguruan badauzkagu museo, eta beti, daude gauza batzuk, kanpoan ite dituzela, zemengo esatezu, hori hemen dago, ikusiko dut, eta joera ero badukau, ez? Esketan nahi dugu, guk gure herrixa turista bezala erakutzi. Eta askotan gainera da, ez jakitasunetik, abiz, ni bakitzu, arrasaten, edo nire familixa, edo amata, bizira gainera plazan, herriko plazan. Eta bertan, lehen arrarua zen, baina ontxe geroz eta gehiago, astebururen baten ikusten die hor bisitaketa. Holan, miradorea holan kafiaekin altzau, eta hor, turismo bizita batanik. Arrasaten! Eta, baina ez dira jungo lan, banderatxo batekin, eta atzetik taldea, aterkinakin, eta holako pinganilloekin, eta hemen daukazu, hemen Maritxu kajoi jaia egiten da, eta olakorik ez, hainbeste behinaz. Olakorik ez. Baina izaten da geisha, horrek bisitaketa, eta noiz baitxesa otzat amai. Jo, abitxu, ingo nahuen, arrazate gehiago ezagutzeko segisa da. Hor bizizarela bizitza osoan, gauza batzuk ezagutza dituzula, baina ez dotzula inoiz azaldu pertsona batek, zure herrikuak. Bai. Ez? Bai, ero etxe hondan jaiozan ez da ginor, ero hemen bizizan ez da ginor, da esatuzu. Ostra, banekin durango zala, baina ez etxe hondan jaiozala, ez da izer, eta daude, herri guztietan hainbat etxe historiko, Hernanini 11 urtean bizi izan naiz. Eta gero, hor daude, etxe batzuk, jauregi batzuk, kristunak, eta bakoitzaren historia eta jakitea, eta ez dut, lehen, etxe polit pasate zirenan jauregi azpede, ez dut, bengoa gustatuko lehitzek, baina gero, bertako historia, nundi bizi izan zien, nundi kibil izan zien, da gero, sautzen duen zuen esatezu. Eta horre gainera, espaitxu kontatzen, gero historia horrek bai galdu itxendie liburutan, eta orduan, guk mantentzen badugu, ahosa, historioz, gure herrixen artean, nik uste dut horrek, altxorrak dira, eta orduan, balore pila badaukioen. Eta niri turismoan gainera gustatzen jate, apurtxo bat aprobetxatzea bertako janareixa jateko, bertako lekuak eta dastatzeko badie, turismo gastronomikoa ditzen dara. Bai, maite du. Nik maite dut, bai. Bale, barazkiak hemen doaz, erregosten poliki, eta oin, ikusi duzue, txipiroia atal haunditan moztu, gatza botako diogu, eta txanda txikitan, 2 txandatan, salteatu ingo dut. Horretako, sartaia, tope, lepo, bero dagoenean, olio, tanta botako diogu, eta gero, salteatuko ditugu, eta esan dakoa, behin salteatu ondoren, barazkietara jongo dira, eta barazki gero, hau zer da, kopa erdia, baso erdia, edalontzia, 50 gramo... Norbaitzenako txupitua. Horre hongo dia, gutxi gora bera, ez dakit, 50 mililitro hori. Patxar gutxi gora bera. Guk, egia da, jatetxetan da, nik errezetak eta lemunen erakutzi nizkizuna Martinenekoak eta mililitroak ez ditu jartzen. Dana, gramotan, zerrexago izaten zen. Nolan zan dana, pisuarekin bakarrik, gailu bat, eta errezeta guztia zeuden gramotan egin da. Orduan ezinen ibili behar bestela honek neurtzekoak zenbat gramo den likidoa da. Dana, pisutan zenbat mililitroa duen ez, gramoak. Bezala, batzutan txorrota bat jartzen dago. Hortan, eskatzen dutzuna. Eskatzen dutzuna. Orso, nahi duena. Berak zurregatu arte. Claro. Vale. Oizabez, nik, majarezte. Bai, hau behar dut. Bero, ikuste, ja, olio bota bebe, ja, ke lurruntxo bat olan botatzen duela. Eta gero, azkenean nahi dituguna da hori, nola esaten dio, julenek amaiar puntua. Aurkitu hitz hori, umamia zan lehen, oindana da ondo txigortu hori daukaizen bat. Maiar puntua emango diogu. Karamelizazio hori. Karamelatu, alegia. Hori da. Zigorzuk, bakit kirola asko itxo desula, imaginatzen dut, zure bizitzan lesiona zarela, oker espan hau aurreko aldixan udan izan zala? Esan dezio, bakarri pinuari galdetzea besterik ez daukaz. Pinua, eze pasa jara. Operatu ininduten 13 puntu. Zer da hori lesio bat alda. Bueno.
Bai, eta? Joku bat. Elikadurak, zientziak erakutau, elikadurak, bebai, laguntzen dauela lesioak eta hobetzen. Hau da, ez da, hau olakoxe kakotxen artean, ez da, zehose pasata, elikaduratik bakarrik hobetzen zarela, baizik eta elikadura mediterraneo bat eramatiak, bazkean, mesede asko itxotzala, zure gorputza sendatziai. Hau da, elikadura, orekatu bat jarraitzen dozu, proteinat eta ugari, ezkenean proteinak, muskulu itxeotzi eragin pila bat, eta ez da honek indartzeko, baizik eta indartuta dauzenak eta mantentzeko, eta muskulu ez galtzeko ondo etorten dienak, eta ezkenean karbohidrato komplexuak, zerealak, eta elikadura orekatuak hori dago. Hala ere, hori indage dena, pila galtzen da. Izugarria da, astebetean, zein darra galdu aldan, eta muskularki, ni beti, iruditzen zain, ni naiz trinkoana, ni gogorranaz, Patri, 10 egunetara, hau, biguna neukan, ni esade, ai, bala, letxe, hau ez da nire besoa, eta izugarria, eta bakarrik, inituen, 10 egun baino gutxiago, besoa geldi naukala. Zearin galtzen dan, eta zenba kostatzen dan berriro, jartzea, gaude moduan, fuerte, baina kosta, eta galdu zeituen, Hori nik usten zan, guk ETB-en daukagun konkizan. Badoz, beste reality batzuk, beste kate txarretan, izaten diena, uarte batera doiezela, eta, baina bertan ez da bekirolik itxen. Eta, egon zan garai bat, Janere gutxi, ez da? Janere gutxi, eta ni akoratzen az, behin joan zala, telebistan ikusten gaben tipo bat, mazauta zauela hor kristoneko muskuluak da zauzkala, uarte horretan eman zauen 3 aste, eta bete zain, katuxar bat zala. Danonan zitu. Jo, esatu oso. Hainbeste lan, urtietan lan, eta gero, makal segitxuan. Eta nola aldatzen zein umorea, Eta jolastu egiten dute, esaten, reality bada, azkenean, eta hor zela erekin jolasten dute, gosearekin, eta horrekin jendea, aipatu genuen lehengunean, hemen, jendeari atatzen zaio bere okerrena. Eta, oin esan dozula aldartianak, bebai esaten da, errekuperatzeko, positibo mantentzia eta umoretsu mantentziak asko itxen dauela. Azkenean hori, jarreran doia, eta azkenean zure jarreran aukiko zu, positibo gotia, atarako gara pasio bat ematera, hau, zagit, posik gotia, eta... Ni denak eta, ze askar da, azkenean, 50 urteko gazteak oso askar rekuperatzen gara, medikoak esan dit hori, zuek gazteok hori daukazue ona, harin errekuperatzen datela. Eta, egia da, jarrera nik lagun baten eskuetan jarri nintzen lehengo egunetik, operatu eta hurrengo egunean berarekin ja ariketa jarri zizkian, lan egin behar da, argi dago. Geldi egota, lehengunean sofan olan geldi ez da ez erreiten, ariketak eta egiten, eta, esan, nik buelta azkarre eman diot, azkarregi, hilabetera bizikleta gainean egoen berriro, operatu eta hilabete baino gutxiagora, ez da egite hori aurrak etzazu egin. Baina, hori pertsona bakoitza mundu, hori medikoak esate izue, pertsona bakoitza mundu bada, eta bakoitzak, ni lagun badokat, Iker, orain izan da, urtebete, Gabonetan izan zen, urtebete, ia zerori zala, operatu indio dute berai ere, eta oraindik bera orain altzeten dut balda. Eta nik, ja, 10 egunetan holan altzatzen nuen. Ezberdina da, operazio antzeko hain digute bioi. Eta pentsatu dut bai, zuk kirola indozu bizitza osoan. Baina berak ere bai, Iker da, ez da gizu, anatomiako eskeleto hori erakusten dana holan bultotxoekin da hori? Bai, bera da. Iker hori da, baina txikia, nire alturan, da mini jo, baina da, Iker da oso beti indu kirola. Baina, berak zeukan lesio zar batetik ero, geratu, eta esai ondo errekuberatu, eta hor jarritzen dut, mina ez, molestiakin, baina orain rehabilitazioa egiten da. Denbora. Bai, denbora, ez da besterik. Hemen, salteatuta, eta ingo dudana da, beti esaten duguna, hemengo zuku guztiak eta baliatzeko, patxarra, bertara borda, askatuko du, hemen itxatzi zaiguna, gero kontrola harrapatzen du alkoholemiana, akabo. Sartu, askatuko du ondo. Txupitua da, lurruntzen da gainera, aurpegixan. Zeituan. Patxarra barrura, hau ere irakiten, eta hemen txakolina. Eta honek ere, berdina, askatuko du pixkat, hemen geratu zaiguna, eta hau ere barrura. Eta jungo gara patata zuritzen, eta
Ezerrez, patata frijitu, eta gero, bueno, honek oraindik egin bardo, lasai. Denbora baukala. Hemen txorienen jau berba sukaldarixen inguruan, ez? Eskual sukaldarixak nola atzerrira joaten dien, eta bertan zabaltzen dabe jatetxiak, edo itxen dauela leku desberdinetan da arrakasta hartzen daue, baina ez dugu inoizin berba alderantziz gertatzen danean. Kanpokoak ona etorri da hemen lanin. Eta hori da, Isak Akonden kasua. Hombre, Isak Txorienen hon zan. Ez da jarri. Aztu inate lehen esatia. Isak Txorienen izan zan. Bitxo. Binate, hormatxa zegoen zan lehen lanian urte pila bat, Alesekin etorrita gero, eta bueno, oine... Nik ezagutu nagoen? Zein? Vegetariano bat uste saldu Beñatek. Olako barzki... Vegetarianoa ez, Beñatek ez, Isakek. Isakek, itxen daulan, sukaldari buru bezala, jatetxe vegetariano baten Bilbon. Jatetxe vegetarianoen artean ikusten dut, sarrena edo izango dela, Garibolo. Betikoa. Tipikoa. Hordo, Garibolon da, badaki. Garibolo da, ez dakit nungo batzoki hartu zuela, eta gero, galduta neukan, aspaldi enekien, eta bai bintxe... Galduta ez dakit daukitzen ze, sukaldarien ligan agertu zen. Baita, izakuntzan? Sukaldarien ligan agertu ziren, ez dakizen bat, 50 pertsona sukaldari euskalreko, berez, beti norbait ezagutzen dugu han egon dela, eta bai, Isak nik ezagutu nauen, bertan izan nintzenean gomito sustenien, ze, nire neban onduen zauen. Eta bertan ezagutu. Eta arpegia zonan... Bai, ikusi otenean hemen Isak gidoia. Bai, baina, bera... Kanpoko bezala? Karo, nik esan nauen. Zerrikoa da, zauka, euskaraz itxen zauen, karo, ETV baten agertzen zen, da... Baina, eske azentua enotzan arrapatzen nungoa esan. Gero ja, entzun nauen beretaz, da irakurri nauen bere estorixia, kontauz ostan, da bai. Eta bera, Pakistangoa da, eta Alex Txikon, deportista, mendigo izale esango du, bai. Bera esker etorri zan Euskal Herrira, honekin zabien topo, olako mendi irtera baten, K2, ez dakit esonatzen hartzun, Anboto, Udalaitz eta K2. Bai, munduko bigarren mendia altuena, bai, ulertzen. Rene Zubezala ditu amendi kontuetan, baina bai, inoiz entzun dut, eta? Eta 2012 urtean izabien topa han. Eta bertan, 6 pertsona abiatu ziren bidei horretara, eta, buelta, gutxi abin zabien, ze, istripu larri bat egon zanan, da... Ez da izan bat izan hor, bai. Da holan, orduan, bertan, batu ziren pila bat Alex eta Isak, ezkenean, 30 gradutik bera hori zaben bisok batera lo, eta, bizirik eltzia zan, mirari bat. Beraz, handik atara zienien, esan zen, hau da, nire anaia. Eta orduan pentsa zen, nik mutilau lagundu inbiot nolabait, eta Pakistanetik Bilbora etorri izan, berakin bizitzera, gero hortik urtietara, Isakek, ezagutu zaben, bere lagun batzuk, eta, bere bertako familia, eta, joan zan bisu batera, da, hasi zanan, kosinatzen, inzauen, DBH bia, DBH... Da, ikasketakin ditu, karnetak kotxeko atera du... Hori, euskara ikasi zauen, antzerkira apuntatu zan kosinatzen ikasi zauen, beraz, hemen egin dau, bere bizitza. Hau, Beñat, Jauregi barria jatetxean egon zan, Beñat Ormatxakin ez da izan bat urte, Beñat, ez da egit. Eta duela, jaurtatu juntzan, baina Txorienen duela 5-6 urtero egon zan, olakon bat. Eta, artista, ez da galduko, eta, esan dakoa, gero, jente batzuk ez da, euskara ikastea zaila da, Isakek ikasi du. Orduan, mendik, animoak denei. Lurrundu zaiko txakolina hemen izan dugu lurruntzen, ura, ero arrain zalda batekin, ero aragi zalda baita ere, zeatik ez. Estali, eta hau, 40 minutuan, hemen egosten utziko dugu. Bakizue, txipiroiak, ero salteatuta eta askar-askar, ero luze egosiko ditu. Orduan, karratuetan moztuko du patata, hau, laukitxo hauek frijitu ingo ditugu, eta ero aragi gixatu bat izango asa moduan. Hemen sartu azkenengo 10 minutuak utziko ditu hor frijitzen, ero, egosten, patata, barrutik egin dadin eta gaina gure saltza loditzeko, eta ero, dastatzen etortzea besterik ezaigu falta lagunok, beraz, ez muitu hortik. Perrexil pixka bat, eta gure gixatua prest dago, zandakoa. Utzi dugu ordu erdi hemen erregosten dena txipiroiak,
frijitu ditu patatak, gero barrura, eta azken 10 minutuetan hemen dago dana batera. Sapore guztiak eta batzen eta ustartzen, eta perrexil pixka bat gainetik bota, eta besterik ez dauka. Maira, jentea deitzea. Talde lana, venga, Maira. Bai, zugustu ja janda dode. Honek ez da eura kamera aurrean jartea, bai, janda. Ja, ez dute ez dian ematzen, Bakarrik, gero, kamerak itxaltzen dienean, orduan, Bueno, batzutan, orokorrean, esan dezagun, Patri, orokorrean, hori, eta galdera hori asko jendea botetu. Gero hor, soberan geratzen dana, sobera gauzak gutxi. Zerbait geratzen bada, batzutan etxea eramaten dugu, ero lantaldeko norbaitek eramaten du, baina gehiena hemen bertan jaten dugu. Orduan, jangabe ez gara etxera joaten. Nik uste honen taperren bat edo eramango zula etxera. Bai. A ver, espero. Gure txipiroi gixatuak patatekin. Txonak. Listo, Ze onak. Eta betiko gixatua ondo da. Baina noizean behin, etxean horrelako plater batekin agertzen mazaete, kalterik ez signoriez. Hementxe, gure txipiroi gixatuak. Zukatzo, ez? Praktikatzeko inzinin errezeta eta gaur emaztiak eraman dauta ferra, ez? Gutxi gora, bera. Ze suerte batzuke. Bai, ez, esaten diote lanea. Gaur zer da kasu, hori esaten dute, Batzutan ematitu lanera eta gauza bereziak. Patria, hau dao oso bero. Bueno, motilo. Goxua. Eta tintak gordein ditut, baina tintak hemen bota eskero, izango zen berdina, baina beltza, baina orduan ja jendeak esango zu, txiparoi, zein dituzu, txipiroiak... Bai, beti bezala. Baina patatakin. Bueno, nik itxaso alde batera utzi, eta mendira goiaz, ez dakit mendixan oiuak ibiltzen die landara edo hortura goiaz, eta engoitzugu oiasko egaltxo batzuk, labian. Oso, no? Gora oiolakoak. Bueno, ontsenik egingo ditut, oiasko egal batzuk. Ez dakit, eske dauka gaixotasun mental bat eta... Azken aldean ez dakit, segetatzen dan hemen. Bueno, nik niriakin jarraituko nire lanakin, ez dela... Uka hilkadako oiasko gaixoari ez. Hori da. Hementxe, oiasko egaltxo batzuk ditut, eta honekin goitxut laban, olako saltza gazigoso batekin. Einitxu noin dela gutxi holan limoi saltza batekin, akordatzen zara? Laban, hau da, prozesu berdina, baina, saltza aldatuz. Nik argina notik aldatuko hori, osagai bat aldatu, eta holan errezak jarraitu egiten, ez? Orduan, kasunetan, oiasko egaltxoak, saltza gazigosakin. Hola ingo ditut. Pipermina eta berakatza ondo txikituko ditugu eta 10 minutuan erregozi. Gero azukria eta ura gehitxu, disolbatu arteko sinau, ospina, soja, saltza eta piperautza bota, eta dana nahasi. Hori, osten utziko, eta bitartian egaltxoak gatza eta piperbeltzakin onduko ditugu, gero irina bota eta olixapur batekin 50 minutuan erreko ditugu 180 gradutara. Kurruskari dauzenian, lehenin jako saltzakin nahasi, pipermin gehiaguken aukeran zerbitzatu, eta jan. Eta errezeta honetan zuhiltzaileak non sartzen dira? Hau, pipermin gehiagorekin ondu eta... Botako piperbe, gero pipermin gehiagorekin ondu, gero piperra pixka bat... Hone piperminak ez da pikatan. Eta benetan une gure baratzean hartuta daudela horre. Ez di baratzekoak, Ez di gure baratzekoak, non di hartu itxuz orduan. Ikusten hor zeudena bakarrizela. Erosin ditut. Oin, non? Bai, erosin ditut lengunean graneria zauzen atzo, bai. Ez dakit olako negutegi batekoak edo izango diez, ontxe sarsoikuak behintzat? Bai, negua negutegikoa. Hori da, hortik etorriko alda. Alda. Bueno, orduan. Hemen txeba, SB. Olioa? Bai, baina honi, gero, saltza gero gainetik, ero oin jalabera holanda zezer gabe. Oin labian. Bai, ontxe labian, hola, eta gero botako txagolako saltza bat. Bai, hola, kexo. Holan,
Jo, gaur tonto gabiz, Osa, ez tonto... Hemen danintzako dago, hemen lantaldeko bat ez da erdi ez da gizer. Ez da zentzu horrekin, hemen gaur... Lase. Txotxolo gabiz. Baina gauza orokorra da, Konfiantza daukau, Patri, lasai. Parkatu. Bota, lasai. Bueno, saltza gorziko zuen inguruan itzein nahi nuen gaur. Vale. Gazigozoak, txutneia gazigozoa da. Bai. Txinan ere oso tipikoa da, jatetxe txinatarra, gazigozoa dauzkagu, animali guztia daudenak munduan zehar, gazigozoa dauzkagu, txinatarra prestatuko izkizute, oiaskoa, beia, txerria, atea, saltza gazigozoak, kantoiko hemen txorien egin gauen, txerrixa ananakin, holan saltza gazigozo batekin oso goxua. Bai. Ananak jentea bakarrik pizzari botatzen dizkio, baina beste errezeta batzuetan ere erabili daiteke. Gero, zein gehiago, badago estatu batzuetan egiten dutolako barbecue saltza bat, barbakoa saltza bat, non ketchupa eta olako, osai ezberdinak erabiltzen dituzte, eta jokatzen dute gazigozoarekin, ez? Horremen estia eta sojarekin eta ospino olioak eta izan ditugu hemen ere gazigozoak, eta azkenean da, hori jolastea pixkat bizapore kontrako hoiekin esan dezagun, ez? Eta, ez dozu sinistuko ze pasa jaten. Labia bezuta. Eta hau gure labeak, ez? Errai frierrak horrek. Gure labeak hau egiten du. Taka. Hori da, zuenak zer. Momentuan. Ikusten duzue, sartu, zenbat denbora esan bestela? 40 minutu. 40 minutu, ze temperatura? 180. Baina 40 minutu ez dituzu izan. Bai. Baina oinez. Oinez, lehenau. Oindala 40 minutu. Madre, ni benetan eskolokatu egiten haute. Batzutan hemen ez da. Baina niko litrukua zurgatik ikasi nauenta. Bueno, ni gandik, erakutzi, ikasi ez. Ordaindu izenuen berandik, ikastaro bate eman nuen hemen, eta... telebistako trukotxoak, ala ere hau beroa dago. Beste bat, tamarindo saltza. Daude piloa munduan zehar. Mangoarekin da lengunean itzen genuen, mango gazigozoa ere, hemen ingen duen samosan dako bai. Hor, badauk azkenean, jolastu genuen pikantea bota genion, mangoak berak inungo gozagarri bota gabe, frutak berak gozo puntua ematen dio, ez? Eta azkenean, ez bakarrik gauza gazietan, gozo gintzan ere, zerbait ohikoa dan zerbait da, eta gaur egun, balako nazketak, itxasoa eta lurra, eta, gaur egun, Kastilloren errezeta, atzo egin zenduna, Gustartze itxu, bai. Itxasoa eta mendia, hori bai dela, eta garai batean hori oso katalana egite dituzte bakarriko lako, Euskal Herrian olako errezetak ezagutu ditugu, eta hemen ingenuen, no esan, 17. mendeko, Alberto izan zen, hori Esloveniako errezeta, non oiaskoak ganbekin beteta prestatu genuen. 17. mendian? Bai, hor Eslovenian daukaten errezeta liburu zaharrena, hor daukate errezeta bat, eta uste dala, ez da, 17. 18. mendea, baina oso zarra, eta errezeta hori guk txorien egin genuen, eta zan, oiasko bat, ganbekin beteta, handaukate sukaldari bat, telebistan lan iten duena, bere jatetxean egoteko aukera izan genuen, eta berak gure aurrean, prestatu zigun, oiasko hori, zurrak kendu zizkion, gero, ez nik hemen egin nuen bezala dena kendu, azala eta gorputzan bitartean sartu zizkion gambak, eta hori txorien egin genuen, eta hori, zatizut, nire esango nuke 17. mendeko azala esan zigula, eta 17. mendea, 1600 piku urtea da. Eta orduan, itxasoa eta lurra, nik orduan egiten zuten aldaraketak ez zituzten egiten. Jatekoa zegoena, lapiko batean edo dana batu, eta jan. Oso, no? Hementxe, saltzia holan loditzeko, hartu irina gero, uretan disolbatzen da, baina nik irina jarrikotza, ze hartu irina ez daukat. Beraz ointxingot, olako ruxa antzerako bat edo. Balio digu, berrein. Eta ero guzti likidoekin, ez? Bai. Berez botatzen da hemen, ekilore olioa, ze saltzak ero, hauka azukria, hauka ospina, da sabore gehiago lan esartzeko, olio neutro bat, saltzen da holan zaporez, suabia izaten dana. Beraz, irina, putxoa gorputza emoteko da loditzeko, eta hemen txesartuko azukria desente,
gazigozoa dela kontutan izan da. Karo. Ez diare erabiliko, edo zin gozagarri, gozagarri bat behar du. Mentxe, ura. Bai. Eta gero lan saporia emoteko gazi aldera. Soja saltza eta ospina. Oso ondo. Beraz, eta gero, busti hemen inbarritu, ero hau beraekin batuta labera do berri honola doa? Ez, margotuta zerbitzatu. Margotuta? Bai, mentxe brotxatxo bat ekarriot. Bai, olako saltza antzekoak askotan egiten dira, olako gero labean, txerri saieski bat eroiten badugu, lehengo labean egin, esan dezagun kozinatu, eta gero margotu horrelako saltza batekin, bueno, horre saltza eta tomate saltza bat, ero ketxupa ero erabili aldu, eta asko pixkat, horrekin margotu, eta azukrea eta daukanez, gero laberatu berriro, eta hori, olako geruza karamelatu bat egiten zaio, eta, bueno, oso interesgarri bai. Niko lizuna, esan dezagun. Hora geratzen da bai. Zarean ikusten dira olakoak, baina zarean dagoena dena ezin zaio kasui. Zezuk ez dakit ikusi duzu noin zer ari dira esaten. Zer? Bueno, antzagan ez, estatu batuetan da, lehune hitz egiten ebile ginen oiaskoa, eta ez da, etxean ez du garbitzen, ez? Bueno, antza estatu batu, garbitzeko ero, higienizatzeko ero, galtzen, gero paketetan sartzen dituzten oiaskoak. Piperautza. Bai. Eta zer? Zeitzen da horrekin? Zer? Mina, zan ero normala? Mina. Zeratzut, piperminak ez dira pikantiak. Ja, baina kuiaraka da on bat bota dutzezu hor. Bale, lasai. Eskatu doztana. Ura, aukau, ez da problemi. Bueno, antza kloroarekin, kloroa bakizu, igerilikoan zertako botatzen da. Bai, ura garbitzen. Somorro guztiak hiltzeko, eta hori. Bueno, kloroarekin oso kantitate gutxian kloroa erabiltzen dela. Eta hor, sare sozialetan artera da, han gehien bat, oiasko ez jateko, kloroa erabiltzen dela. Bueno, gaur egun, zenba jaki dauzkagun, ero jaten ditugu, gehitzen da zaizkiona, olako, nola da, bizitza luzatzeko produktuak, ero, esate dute... Kontserbagarriak eta olak. Kontserbagarriak, alegia. Gaur egun, eta horri ikerketa bat badago, jendea hiltzen danean, eta zenbat urtetara bakizu gorputza, zuk hierria utzi, espaduz ordeitzen utzi marduzu, ero, atara egiten dute zure gorputza, ero. Bai? Bai, hor denbora badao, eta gero toki imarran, hilda jente asko gara, eta hierrian sartzen bada jendea, tokirik ez dago, eta hor, nitxoa ustu egiten duzu, zure zurrak hartu, eta gorde egiten dituzu, ordaitzen bauzu, usten dizutan denbora gehiagotea. Kontua da, konturatu direla, gaur egun, horremeste kontserbagarri jaten ditugula, gorputzak berandua usteltzen ari direla. Benetan? Bai. Osa, denbora luze... Haragiak luze gehiago irauten duela, lehen baino. Lehen azkarrago usteltzen gine eta gaur egun, begia da, jaten ditugun gauza pila bate, kontserbagarria dauzka. Oie pila bat gure gorputzen gehatuko dira. Edo igual, somorruak lehen, zauzen oitxuta, gure zaporera, eta ointxea kontserbagarri egin zen. Ez da usain goxuak. Ero, somorroetan iritsi da, baita, gizakietara etorrietan hori, eta barazki jaleak bihurtu dira somorroak, eta ez dute gizakiri jaten, oi? Jaten dute, arropa handagoena, ez dakit. Veganoa bihurtu. Ez, baina, egia da, ez dakit, hori antza, interneten jarri dutena ez dala egia, lasai jateko iaskoa, etxeko baldin bada aukeran hobe, noski. Eta egaltxoak txorieneko saltza gazigozo honekin badie, askoz beho. Eta gazigozo honek kontrastekero kloroa hiltzen duela, garbitzen gaitu barrutik, eta lasai. Honek, zigorrak esan da bezala, hainbeste pikante dauka, edo zeilko daula. Ez da, Patri, a ber, lehen gramokin ibili gara hemen. Zenbat izan da, koiaraka dundi bat? Bai, txikitxoa izan da. Ez galera, txikia, 8 gramo. Bai, 8 gramo. Behatzi. Bueno, hau gero saltzia osten utzi bida holan gorputz hartzeko. Eta, hemen txaukau, guzti ditugu gure egaltxoak. Bakizu daudela bi egaltxo mota jale atal hori gustatzen zaienak eta beste hau. Eta zuzen zara? Haragia daukana, beti. Jarriko itxuti. Lasai. Gozondako bat. Eta honek, behitxu nik gustatuko gaten, honek estatu batuetan eta dukien honek gopora hundi horrek egaltxoak esaltzeko hortan zerbitzatzea. Hortan guai egongo za, baina ez ditugu hainbeste, beraz horako platertxo baten, gure, egaltxo gazigozoak.
honek eskuekin, Bai, bakizu protokolo liburuetan, eskuekin jateala oiaskoa edukazioneko da. Ah, bai? Oiaskoa janela, bai. Jatetxe batera, zujun alza jatetxe batera, eta oiaskoa eskuekin jan. Gozoa bai, nik hasia. Pikante puntu ez du dut ikusten. Pikante ez topa. Ez que... Mina ez tezuko da, pitan. Gozoa gota biozu. Karri ona. Ez, baina moldatzen naiz horrela. Ez. Oso ondo moldatzen naiz horrela, eskerrik asko Patri. Keso. Bihar astea bukatzen dugu, eta ez dute hausa bai arreta dugala bukatu nahi. Beraz, eskerrik asko horri zaterren da. Eta bixera gongo gara, astea bukatzera. Ale, agur. Au.